Ongi etorri hasiera. Bai. Hasiera eman aurretik uste dut tokaten jakule geure zendudan Angel Kareaga zubizarretari abdela batzukaren goitzapenen edo, familiari eta doruminak Markin Xeneko alkate izan zen, 2003 arte, eta toketan jakunan aldetik udal moduen, azkarrak ematen berakendako lanari, eta itortza hori, ez dakitea jotak bere aldetik, zuzere, esan gaigo galeu. Bai, Tantzania parte izan da ez, Angel Kareaga, eta, ikusintzun alkatetzako proiektoko joko zen, eta alkate izan zen, eta, kasu honetan, bat egin ez nola ez, eta haren dugu berroa, bilatze. Eta aurreko baten aldez hasi genuen moduen, eskatuko txalza para bat egokide dira dagoeneko entzun behiziko. Goian dugu, eta duke aurrera enbiko eure biharaz. Gauzatxo bat bakarrik iratzea eta zumagozko. Bentzetan dute neu bakarrik nazela hemen beragaz gogazena lanean. Eta, nik esan behar dut bai, oso oroimena dekotela beronena. Eta gaur bere zende gati esortzaten moduen, nintzen oso pertsona urrekoa eta lanerako benetan. Oso beti gogotzu eta aita baten moduen. Oso nire, asko. Eskerrezko. Orduan bai, aurrera itxetoketan jagu, lehenengo puntu aurreko batzarreko akta, ez dakite horrek edo daukezuen, ez da horrek, onartuta, orduan. Bigarrena, Hasi Fundazioari lursail baten lagapena onartzea, hau da, Leartiker zentroaren ondoan dagoen lursail bat udalana dela, uste ontsi momentuen txakurretzeko parkea kokatute dagoen lursaila. Hasi Fundaziotik etorri izan udalera, pentsatu Luis Beia zitxegoela kontu horregaz, bertan lursail horretan esneki zentroa sortzeko proposamena edo plangintza edo, ideiagaz, eta, eurek aurrera indabe aportat proiektuaz, aurkeztu dabe udalean, eta lursailaren lagapena egiteko proposamen zehatz bat egin duzu. Lagapena litzateke ez da salmenta bat, hau da, udalak laga itxendotze erabilera bai titulartasuna, kasu honetan, lursailarena, eurek eraiki eingo leuki bertan esneki zentroa, lursailaren lagapen hori lotuta egongo litzateke erabilera zehatz horretarako, horrek esan nahi dau, erabilera horretatik kanpo ezingo litzatekela beste ezer ere egin, hau da, nahi gana da hori indau neurri baten, eskatzen da ben horretarako erabiltzea. Erabiltzen estan, lursailaren zatia edo zelan bet proiektua egindakoan erabilera publikorako egituko litzateke eta hor lursail zati horretan udalak beste sozer pentsauko baleude alixengo litzateke. Eta, Hasi Fundazioak berak be aurkeztu da, ustote zeun dokumentazioan artean be dagoela, esneki zentroak Markina Xemeni egiten dutzen ekarpena, ezta? Esneki zentroa ez litzateke ez bakarrik eskualde edo herri mailako erabiltzaileentzako, hau da, Euskal Autonomia Erkidego eta inkluso Nafarroako erabiltzaileek eta bai badaukez, beraz Euskal Herriko ikuspegiarekin daukan ikerketa zentro bat izango litzateke, lehenengo sektoreari emongo dutzena apoio edo laguntzia. Eta ez dakit gauza askoz behi gisa, baina, zentro horretan ikerketa sustatzeaz aparte, egongo litzateke sona bat bai, kongreso edo hitzaldi edo bestelakoak, eta horrek irakarri egingo daude jente herrire, orduan, zentzu horretan, ikusten dut dago, positibo ez da, ekarpen bat dela herrientzako, eta herriaren ez bakarrik ekonomiantzako eta izenantzako. Orduan, udaletik itzen da proposamena da, lursail horren lagapena onartzea. Orduan, duzu dokumentazioa, ez dakit zelako pegarik edo
galderari? Zuk esan duzu duen lehen diatorri mundua da, eta lehartik erdau, buru belarri importan sartute, eta mondo, gauzak aurrera hundiez, ikusiko guztien handu dien kontu guzti hau, eta lagapenarena, logiko daudalako baldintzatu, lagun bidea horrelako gauzak aurrera hundian, oso. Orduan, boskaketa, ez da, lagapenaren aldeko boskak, hau batezko erabakia orduan. Ez dakit iratze zer nahi duzun komentau edo argitu edo oso zer argitzak dut. Bakarrik esan, hau dela, prozedura bat, berez prozedura honek eskatzen da, jende aurrean ipintia espediente, egun batzutan, eta gero bertan aipamen bat, nik burukonokena aktan jasotzea, eta da, badekizue, ondoan, dagoela beste proiektu bat, behar da gauzatuko da, ez da gauzatuko, hori da barkaleku egitea gautokara garrantzako, eta baloratzen egon ginen teknikoki, baldintzatzea komeni dela kasu honetan azpiegiturak egotera udalak esaten dagoen lekurarte, ze behar bada igual komeniak edo egiletzeko nahikoa da, espaloiaren ondoan jartzea argia eta estolderia, baina udalak igual eskatzen da hori erotea goiko puntu batetara. Esan nahi dut hori jasotzea komeni da, zuekonak ikusten behar zuen, eta holan egiten den bestelako hitzarmena edo akordioan ja registroa erabatekoak, bertan ipiniko genduke beste baldintza hori. Ezkenen gure interesak apur bat, ez da, aprobetzen. Interesa guztik ustantzeko. Hori da. Zera momentu horrek. Bai, gure aldetik, bai, jaso hori, horrela. Hirugarren puntua, Barinako foru errepidearen zati baten lagapen eskaria. Hau lurraldean aspaldi landu genuen kontu bata, auzo batzarretan eta Barinan behin berriz urten izendaren eskakizune da, bertan bide tramo horretan arriskuek eta ikusten dira, abiaduraren gaitxiketa, inkluso pasorik ez dagoelako, bertan autobus eta eskolako autobus eta paretan da eta. Eta orduan, behin berriz olako eskaerak indienen, edo argiteria indartzeko eskaerak, edo bestelako eskaerak indienien, foru errepideatan eskero, foru aldundiak egon behar dauz, baimenak, eta normalen pega asko egoten dire, eta ez da olako baimenik emoten, edo seinalitika bat esartzeko, edo. Orduan, beste zeregin batzuetan gengo zela, eta beste, topo ginen bide lagapena aukera horregaz. Eta orduan egin genuen leheneko kontrastea Bizkaiko Foru Aldundiagaz, ia aukerarik egongo zan bide zati hori lagatzeko. Eta Foru Aldunditik jaso genuen hor gabon bueltan erantzune, baietz, eta ez dagoela ezelako problemarik. Kontrasta hau behin dugu, lagapen horrek zer suposatzen daben, ezta? Batetik udalari suposatzen dut, tramo hori udalarena dela, eta beraz, udala igualitzatekela kargu, tramo horrek suposatzen daben mantenuaz, ezta, bertan gertatzen danaz. Baina beste alde batetik bebai, udalak aukera aukiko leuke, tramo horretan, auzotarrek eskatzen da bezan, neurri horrepe esartzeko. Eta orduan ikusten dugu oso interesgarri, eureka adibidez, velozidadeak beraztertuko litzateke ze sistema, baina oso zera parean igual baden luzetxo bat, paso, peatonal bategaz, eta argiteria adibidez indartu albo baten, dana argiteria dana dago eskina baten, orduan aukerak emongo eusku horrek danak itxeko. Orduan udaletik proposatzen duguna da, plenotik lagapen horren onarpena edo hasierako onarpen hori, onarpen eskaera hori edo lagapen eskaera hori diputazioari modu ofizialean egitea. Bai, gu batzartu ginen Barinan, ginean, ni eskatzaren, adibidez, ikusitzen makina zen egin gai 30 baina hori eskuteko neurri hartu zila aprobatu hori Barinan eskatzaren, baina ez bakarrik Barinak, mehabek, bidek, zuepe eskatu dabe, bere gara izan bizatu zen ez zatorri zan, lagapenaren kontunekin, bai aztertzie, mehabeko, bideko auzokideekin gelditzea bai, zeren bai bizatu zen ezkara Bizkaiko Foru Aldundiren, eta ez jaso zen, Barinako jaso zen moduek, orduan beste aukera bat izaleke badakik 5 metro bizela. Barinan, bai hartzen da tramo ia osoan nola bitzaten 5 metro horiek, mehaben 5 metro horiek ditxi hau diez, nola bitzateko hori
zentru hori. Baina, aukera hori eukitxe, bai, izelik ere bai aukerie behar edo nibeko errekar hortan, bai, kako zabalin jiritxea. Hori ere aztertu gendun, hain zuzen eganean bideku hausotarri beko mentoriakien, baina konsulta horrek eta egiziela, bai baloratu dugu, guazen azten bategaz, zelan funtzionatu da zelan da prozedura beste guzagutzen, zelan joango dana, gola harina da, edo ze suposatzen da ben, eta edo zelan begin biben kasuak geroko geure buruen, baina gero biben, zeure badakizu, horre egon zala, aukera bat, igual bidie zabaltzeko, diputazioagaz eta aulestiko udalagaz gabiz ostabe harremanetan eta lanketa horretan barriro hasteko gagoz, euren eskaeraz, batez ere aulestiko udalen eskaeraz. Orduan horbe ikusi behar dugu, ez da, zer eskatzen dugu horrek, zer dut lagapena lehenago egiten badugu. Eta gero, hori bidie zabaldu behar da, bibek dauka beste zailtasun batzuk eta gero gauzak apurka eke, baina zalantza barik. Bibek bat egoera. Bueno, lagapenaren eskaria egitearen aldeko boskak. Hau batez orduan lagapen eskaria egiten. Gauzatu da, hori guztien baduzu, Luisek egin dagoen aipamena, Luis, igualetzeko dut, hori guztien baduzu, azkenengo puntuterako zeraikik ezagutu. Zerak zantazutzen dago eta gero ezkiko puntutu dut direk. Geratzen bat dugu, esaten dugu, ezken nire bera eskatzeko, aztertzekoaz eta hau eta bestea, ez ditezan aizetu eta arazoak egon, nionik, Bai, etxe... Kasuta, genditzea esaten dauna, eta gero egin beste pauzu baten nahi gauzu hori aurrera egin, digot estrategia gaitik, Bai, negatik dauz, bai, lasai. Bueno, laugarren puntua, iruzurren aurkako plana, udal legeak zazten da dena eta lantzen ibili dire udal teknikaria lantzen ibili dau gainera beste enpresa baten laguntzaz eta Bizkaiko Foru Aldundiaz eta honi izpien guztiek eta jasota, eta orduan gaurtoketa da, onarpena ematea, bai? Ez naze asko sartuko, legedia esaten dena betetzie eta ez doka beste bueltarik. Plana onartzearen aldeko boskak. Hau batez, plana onartuta. Gero dekogu 20. proiektu aldaketa eta pentsatut loreak egunotan 21. bialdu da. Zitxut oso ondo kontrolatzen, behar dut, zen honek dire azkena likidazioaz da nire goretik eta ordu likidazio horretan desajuste txikiak ajustatzen dabil, ezta? Adiez, 20. da, entesportek azkenan eure kudeatzen dabe diru-sarrerak, abonatuenak eta orduan urtero bialdu berri zeten dabe, abonatu eta eurek tasa edo presio publikotatik jasotako sarrera guztien zenbatekoa. Sarrera horrek gure kontabilitatean zenbatzen dire sarrera moduen. Bai, orduan sarrera horren zera barri eta dire, diru-sarreretan sartuko nintzateke. 452.000, 546,92 euro. Hori da 20. Eta gero 21. nik uste dut dala, gaur bialutakoa. Lehiatibai fundazioko kuotan diferentziaren bat edo dagoelako konsignatutakotik gero bidali da benera eta diferentzia horretan. Usteko ez eta funtzia kredito globala. Ezakit egiz izateko, honek dire pingoak batetik eta bestera pasetan ditunek goretik, aurre ikusitako presioarekin bat ez direlako etorri. Nahi gauzue, azalduko zut honan ganetik, goretik daukite kuadratzen azkenengo fakturak, eta berez ez dire ez da erten €4 eurora. Eta gendituzan horre proiektu global da, 5. kapituluan egoten da partida bat, gero erabili leikena edozetarako eta gotean zehar, ondan ezotik aukera hori erabiltzeko dozen gauzetak, hortik hartu da hori, baina kuadratzeko kontabilidadea. Hori, pingoak suertaten deko zanak. Horrek berri ematea da, horrek ez dago eskatzen bezalako boskarik. Udalangile zerrendaren aldaketaren onarpena. Gaur danik, ez da, idatze gaur atzo publiko zangoen, orduan geur,
ja indarrean sartzen da presupuestue, udale aurrekontua eta RPT-a, eta baina orain RPT-an moldaketa txiki bat egin behar dugu. Moldaketa dator legez ezarrita, hau antolaketa landu gendun, langileen mailakatzea, maila BC maila ezberdinetan, da gero maila zehatzak daukiez, talde bakoitzien langile 3 lanpostutan identifikatu da maila hori toketan jakina legez baino bajuago ekina dela. 3 lanpostu diren liburuzaina, liburutegian dagoen administrai laguntzailea, administrai laguntzaile bakarra daukagu, RPT-a, eta udaltzainetan. Eta orduan, hori maila hori da aldatu behar dena RPT-an bai, ze mailakan ibili behar diren. Zehatz-mehatz, uste dut, dokumentazioan ez da, agertzen dela udalagile zerrendaren aldaketaren hori C baterako 16, C alderako berriz 14, hortxe daukazu zehaztute zeintzuk diren aldaketak. Orduan hemen onartu behar dugu eta RPT-a zuzendu egingo litzateke. RPT hori aldatzeko boskak. Hau batez, aldatuta, eta gero hartutako, ez da, udalbiltzako ordezkaria izendatzea, udalbiltza UEMA eta bestelako organoetan eta ordezkari bat bakarra ez da, eta ordezkuen. Ordezkari bat eta ordezkoa izendatu behar da, eta orduan udalak proposatzen dau Marieli Ituarte izetie eta ordezkoa Mikel Urkile. Boskatu behar dugu, ulertzen dut, aldeko boskak, hau bat ez bai, Marieli Ituarte, udalbiltzarako ordezkaria. Eta azken hartutako erabakien barri, hor dekretu ordu eta hori, ez dakit horretan sozial daukazuen aipatzeko, ikusteko, eserez, eta zinogotzein alderak. Vale, mugikortasun jasangarrizaz jarraitzu, zapurtsua, horreko legaldizean bizkaiko produktu jasegon ginen, ikusitxe bai, lehen esan duten gogun, eta barinera bai gehitzen dana, kapur bat izan, berose temperetie, eta betan kilometro kintxe, eta guzti hori, eta gero, bai, bizkaio zuen esenako garrantzien jakon, bizikletan mugikortasun egitxe, bai. Eta lehen izekatu izan, eta gidoren batzuk eikan eta nemanken, eta eraztatu zen bizikleta batzun estalpea edo garajea edo gordetzeko edo lako atraje bat ipintxea Markinesen egin, eta ikusitxe zenbat jente Markinesen gara doi zen etxegarreko presetara, apurbatia zelan irekin hori dana, eta horrek suposatzean, gaur egun dagoen bide gorrixe etxegarrire ondizkuntzan da, eta bileuke beste bide gorri bat, bai. Bide gorrixe ikusitxe apurbat, gero indar hartu bat hori falta zala, eta ikusitxe etxegarriko udalak milioi bat euro epintzen da dela, guztiko proiektu iziseko zunio bidea, bizkaiko furadun die, anima usan proiektu hori egitxe, lantzera horre egitxe, bilera atzeko ekudentu zen, iratxe deskarixe egon zen bilera batean, arkitektu bai, Markinesen nengo etxegarriko udaletxeko bai, eta, hitzarmen bat ipin izan, baina, gero zehaztapen batzuk egon ziren, gero bai zelan, bide gorri hori zelan ezartzen zen, Markinesen era hor da rotondie, rotondie hori apur bat zaiz bideana, eta hor aldaketa batzuk egon ziren, eta, apur bat, ikusi genuen partida bat ipini genuen, ez da, 9.000 euro edo babi edo zemazan, ez dago horatzen iratxe. Zenbat itxiren duen apur bat lurren kudeak eta apur bat egitxeko bai. 10.000 bale. Eta, apur bat falta zan proiektu zehaztapen txiki bat zekin aldatziaz. Eta, erez, irailen azteko da, eta etxegarri jaso da, eta pleno ere duten da, lurralde etasun bat zaurretik esan pasa horrekuen, dian amazeixen, eta, nahi du jakin apur bat, ia plenora hori nosekuteko asmo dago, bai.
esan eraman ze justo jaso genduen bezperan, uste dut izan zela Bizkaiko Foru Aldunditik hitzarmena, plenotik pasetakoa, nahiko dugu ez dugu aukerarik hitzarmena patxadaz lantzeko, ez? Era bat ados, mugikortasun jasangarriari egiten dutzen eta ekarpena, eta hori ia da guk hitzarmen hori aztertu behar dugu, zalantza sortzen jaku pare bat kontu ez, batetik hori lurren erosketa udalaren menpe geratzen dela, ez da Bizkaiko Foru Aldundiaren menpe, eta bera bidegorri horren mantenua udalaren arduran geratzen da, ez da, horrek aldiz guri sortzozkuz zalantzak. Holan izan beharrete da, ez da izan behar, diputazioaz nahi dugu hori holan argitu, zer gaitxik izan behar dagoen holan, eta ez zerbitzu orokor bat da ninen Bizkaiko Foru Aldundiaren ardurapean egon, ez da, bazakigu aurratzen jate Zornotzako zelan dagoen, hori argitu nahiko gontzea, Zornotzako bidea dela gitxi, zein eduka horren ardurie, Zornotza jurreta zein eduken horren ardur, hori zelan garatu da, eta hori aukerarik ukidinken, aldainen horrien, bezatxo barik ordainduko da, eta igual, Martin Xemegu dela, lur txakaltxo pare bat dire, eta ez da aurkontua, handiko kontua, ez da Martin Xemegu dela, lur horrek erosi be, bide horren mantenuak suposatu lezakena, ez dakigu zenbat suposatu gara, baina suposatu lezakeen horretan, diputazioak bere gain hartzeko moduan egongo litzateken. Izaneken negoziazio zen eta hortan geratzen, baina alegin bat nahi dugu apurat puntu horrek argitu. Ez dela erabat ados, baina justo pasau zen, lurralde amaseian eki bain du, korreo elektroniko zeldu zen, amabostean. Aukerarik eskendu nizan, eskendu neraman lurraldeak, gure aukerarik eskendu lakurukin irakurtzeko ope. Eta ni bihar nau beditxutean zuzen Jesusekin, eta hau da puntuetako bat Jesusekin berbatzeko, eta apur bat ikusteko, hasi, eta geure ikusteko zein izango lan ondoia plantamendua, eta lan hauen plangintza. Butu horretan da, orduan aukerarik ez dugu izan, pleno honetara ekarteko, suposatu turrenoko plenorako. Atzo bai, etiolako batzarrak egin dut da eronan ginen, eta badakite biziak atozakela Jesuseaz, ginen berretan, irurok, eta hori dena. Jesuseaz horrein dugu bai kapurtzu bat, dino, oinko bideo horri zile bai diskuina zati bat makineko da, daterak itzen gara mantentzen lanak, eta bera prest dagoela bideo hori bai, ez dakitan 1 metro edo olako etxe zozertzu da, ez izan bada zato, ez dakitzen bada, berak mantenu lanak bai itxeko eta aurreratzen dutzut. Eta baina bai ikusten dugu garrezku dela tramori basei bar, hendik ez badaki da basei bar inguru, basei inguru, iru baserri biez, iru terreno jau edo biez. Eta hori izan ditzatekela pausu ditzela mugikortasun jasangarria eta konexio etxebarrietan argi esan dien artean. Niri ez emotzu gauzatu bat bai esaten, hori batzara aldiz esan duen nago egon nintzena, nago egaten ez da, adierazin egon bertan, hori arrigura zeraitik udalak hartu behar dugu horrek kargu mantenduna eta lurra erosteana. Eta erantzuna izan zen, konkretamente hori Zornotza eta Jurretak nago egiten eredu hori, eta eza hostien bai udalak Zornotzak eta Jurretak egiten da bera mantenua, eta arduratu dira bai zein guztiegaz. Eta horan datorrela jasota, hor da plan bat, bakizuzun egoten direz planak arloka, eta justo mugikortasuna eta bizitzetan egin behar dan horretan, Udalak ezarri da hori udalaren kargu izango dela. Dinok akurret informazio gehiago egotean, zer berra egiten eta zein izan zen hori. Bai, hori zaren bai. A ber, izierre, Jesusekin egingo planitza edo zelan datorren hau, hori jaubiekin batu dira, eta ondino badago biarra. Besterik? Listo, ez da, amaitetzat gongo donke plenoa, eta listo, zara iratzen? Zuzekak daut? Ez dekondik beste zer holan komentatzeko. Zuzekak ikusten? Listo. Gracias. Gracias, zelan aztertuta?
Bueno, Conducir, la verdad, Ya está.